Hemen aplikatzen ari gera Zaiasman komunitatean, Zaiasman komunitatea osatzen dute Albiztur, Bidania, Goiatz, Errezil eta Beizamako udalerriak eta gure proiektua zuzenduta dago adinekoei. Zeintzuk ba adinekoak ahultasun egoeran daudenak, hau da, dependentzia txikiak dauzkan jendiak, adinekoak, baina egunerokoan laguntza txiki batzuk behar dituztenak. Eta gure proiektua dijoana da nola egin partaide eguneroko bizitzan herrian. Garrantzitsua da parte hartze hori lantzeko, ikusteko pertsona horiek herriko ekintzetan nola parte hartu dezaketen lantzeko, auzo sareak, bolondres taldeak, elkar laguntza taldeak sortu nahi ditugu. Orduan, oso pozik gaude, hasiera lanean lau herritako elkarte guztiekin. Baita ere adineko elkarteak, baina igual bai guraso elkarteak, bai gastronomia elkarteak, hau da, elkarte guztiak daudenak momentu honetan, baita ere adinekoak elkartzen diran lekuetan joan gera. Bestalde ere etxeetan ere elkarrizketak egiten ari gara, jendeari galdetzeko, ez, bere parte hartzea nolakoa da, zer gustatuko litzaieken egitea, ze arazo dauzkaten herrietan, ez, distantzia, dispersioa eta bat, parte hartzeko. Orduan, pixkaz fase hortan gaude, lau herri dira, distantzia handiak dira eta egia esan, gustora, baina lan handia suposatzen du. Orduan, oraintxe horrela gaude, gero mendik aurrera gero iritsiko gea sensibilizazio lan bat egitera eta, pixkat egin nahi dana da gero talde horiek osatu, ez, sare horiek osatu, herrian ekintzaren bat egiten den momentuan nahi duenak parte hartu ahal izateko. Nahi duenak. Orduan, polita, pozi daude.